Olako xepiztien eskuan gaude gu. Olako xepiztien eskuan gaude gu. Bizita egunak ere begira zer dian, amari egin behar erdara garbian, gainera burdinazko bizare erdian, eta alkauete bat albotik guardian, burduntzi bat sartuko niokei burdian. Burduntzi bat sartuko niokei burdian. Hurrengoa hizkuntza erregistroen ingurukoa. Zu izan zea bultzatzaile nagusietako bat, euskara batu bertsotan sartzena, baina horren aurreko egoera, alegia, euskara batuen aurreko egoera baten, Gipuzkoako kasu ezan, goierritarrak goierrira zabestu beharren beterrira zabestu zuela. Eta azpeitiko jendek berein hizkuntzan abestu beharren beterrira zabestu zuela. Alegia, beterrira zala pixkat, Gipuzko bateretzazon olako hizkuntza erregistro bat. Bizkaian antzeko fenomena gertaua zen? Bizkaian, gure aurreko lopatek eta azpilean aurrekoak eta zeuken bilerra teikeen, zan modu desegoan tradizioari, baina bai lopatekik, bai azpileak, bai nope bizkaia jenekin endunien, bizkaiera zentik endun, baina bizkaiera kasuan aldiz bada. Baize, ganera hori, Gipuzkera lez, baina hori natural hartze ben zen, Ustapidek edo pasarri bera, pixka jantzia, Ustapidek argiz izan du, da edo zein bertzularik, eskoriatzen modu batera ekin badau, zelan ingo du Eibarren, zelan ingo du besti, indiferente ekin hasiko da, ez. Orduen, egizen, Gipuzkera jaso bat, batu bat, hori da adibide argize, etxe hizkuntzie gaintikun bidala, etxetik kanpora zabizenien, Gipuzkoako bertzularitzi geniabana da Gipuzkera bat, aplikau, danien, alde batek ez dakizuz danetakoak, arriskutzu da, dazten bazara ez dakit nungo egin, da gainera, azteri pentsau ez eban egin, eta azken baten ikusten dozut da, entzuten dozut da, hau ez da etxien egin da euskari, ez, Ustapidek ez eban etxien egin, eta besti ebez, orduen, baina hori, argi dago, arrazoien, danetan enbizioak antzera, zamestela da, ezin jodein. Eta orduen jasoak horretako balizio dugu. Da jentiek, hori baloro egin dugu. Orduen gehiago baloretan zen hori baino. Orain alderantziz da. Orain zenbat eta sokorago eta etxekoago eta egin balizio. Nihitzat horre atzerak gutzi da. Hori nihitzat alderantziz da. Zu jenti inaurien berbait jemozu, suposatzen da hor etxe hizkuntza asko dagoela. Orduan, horretarako da jasoa, da orduen, hori, Lopategi eta Azpeiak eta nipe bai, Bizkaien beti espada euskaldun barrezen eurien edo nik eikin eban, baina galdetzen bagen dugan eta zelan, zestaun edo, zelan gurozu eki batuen ala Bizkaieraz, eta Bizkaieraz, eskatzaren, nobedadi izan erontzapeta, baina Bizkaiera jasoan, berbak oso hori izan da. Hori da, ganera, hori da, autodefentzarako normalena, naturalena, ezin jozu badakizu leku bateko zeo zer, apliko zenke. Baina ondo jakin biozu, da aplikazio batzuk, zehatzak konkretuak izelik ez, da ondo asmetan bozu, hor baletzu du. Baina horrek horrein zai oso bat, egiteko, ezin jo, eta Bizkaira asko dauz. Azten bazara hango eta mengo eta ez dakit. Bermioko alako esaera batzuk eta eiken modu batzuk eta aditze ondo badakizu, apliko zenke momentu baten ondo, herrimenako bat ez du. Hori ondo. Baina normalien, hoba da, jasoa indezun, ze hango aztozun ondoiko. Da ondoike be, ze zentzundeko horrek. Harek euskara jasoa gure dabe. Horretan, anedota poli badeko eta nik txapela iribazi neban nien, largo izin, da saio bat, da joan emitak eratu zen bigarren, da
saio bat izan zen, txapelari bat jelazter, eskoriatza ez da, eskoriatza larrazatean aitamen inorduan, jatetxe bat eta Baskari bat, eta hango hausoko, da bat Baskal hostie. Ganik orduen, ondino, zeran Bizkairien erenguetan hori, Bizkaira zein eban. Bizkaira jasoan, eneban, baina Bizkairaz. Da, ametsu zen saioak eta ingendu zen da, etorri zaten bat eta erzazten, hau eta ondo, bai, ondo eguaz, ondo. Baina hik ere moruan ikendok. Bai, zelan buruzu bat, hik ere moruan ikendok. Baina esateko tonut izan, gero moruan ikigutan, kreatu etxien. Bai, gero moruan ikigeri, arek esatzen, haren buruen zer eguan, arek entzun dauguen beti Gipuzkeraz, kantetan. Doi, baloretaren, batez be baloretaren hizkuntza jasoa. Euren moduan egikie, esan konsideretan, eta hori, elizitamen abadia izenaz, da, bertzolaritzak klasikoan, jentie, elizatik pasela, eta abade batek, apaiz batek, euren antzera berbaikin badan, esango, zelago zen gola, honek txagi berbetan be, honek txagi ikesi. Esan konsideretan, hori zer da? Hori erizpide hona da. Zuke, sarmuilari bat, edo mitilari bat, zeure etxeko moduen, edo bere zukaldeko moduen eiken entzutien, honek txoik ezi, hau eta hizkuntza jasoa. Gure ben, zeakik, jentik estimetaban, basarrin irratiko saioa, euskara jasoa, eta gero esate zinure, horrela etxik eta gure moduen ekendok eta orduen ni pentsenoan, ez da zu, nik eneban euren moduan, nik eneban Bizkaira jasoen. Baina, aberei begiten duziagon, euren moduen berake, moduen. Da orduen erabaina, hemendik aurrera, beti Gipuzkera zekuntzu bat hemen, zen naiz eta Bizkaiko erengu izen, Bizkairako erengu izen, honek Gipuzkera zentzuten doituteoz, da saio bakotxinena zebiliko espliketan, ez, baina hau eta zerreke. Eta ostera, gauza bera, pasau zeikien, kanpazartik onuz, elorrozu antzera da, eta baina elorrozen argumentu bat dago, sortizi hori izatuzun ari ze, hemen be, Gipuzkerie, balorote eguan, eta baloretan zan, holan eki eta joño, baina hemen hori izaten botzu batek, esan zinke, eta zer, Bizkaizien eskauzik gara, hori bai gero, hori bai, orduen, ez da horrek argumentu badizu, baina, zuen saio bautxien ezin duzu, ze registro erabiltzen zabitzen espliketan zen, orduen. Handik aurrera, zara esan dira, debarro guztizien gogatiko egin, Gipuzkoera zengo neban, da ez da problemarik. Hori, hor hartu biozu, eredu jakin badet, eredu hori jarraitzie, balio, erantzi bat da, nik altzon egingo neuke, eredu bat, eta uste du, nik dut esango gara, baina hartzen duzun eredue osorik erabili duzu, ez nahazteu. Orduen, bakotxa zarekin da, nondu da, baina azken baten dut edo detekie, ez da garrantzitsue. Garrantzitsue da, hartu duzun detein, gero sistema horre jarraitu, danien. Dut erabiliozu, dut ala dut ez da baldean dirik. Azken baten, berbak osorik izati da, kontue, osorik. Da ebiteu fonetismoak. Ebiteu, Bizkaizen asko da hori, ziz, jaut, ez dakizer da, hori, horrek ebiteu, enbidie aldala nire ustez. Baina hartzen dozun eredu hori jarraitu, orduan. Det esaten dabenak edo degu esan bideu, eta da, holan jarraitu bideu, eta gero, Gipuzkera dago, erabili Gipuzkeri, baina Gipuzkera jasoa. Uste dut erabiliko da, bela, atzeko bertzolari guztizik. Hori, azken baten aditz forma batzuk dan ez dago gorabari, da sistema osoa, batez be, flexinoak eta sartzen diren horik, orduen hor badaz gora berak, zuk jarraitu koherentziz. Koherentzia oso importantia da. Eta, lehen Uztapiden ingurun esan bezu, baino bertsolarie normalen narratzaile hona izaten da? Histori kontatzeko, txiste kontatzeko, pasarte kontatzeko? Bertsolari normalia, bertsolari klasikoa iztun oso gona izan da. Uztapiden kasuan,
iztuna harrigarria zen, eta gero idazten be, holantxe, eta ahozko literaturan, hor dugu adibiderik honetarikoa orduan. Iztun onak izan dira, bertsolari, niri bertso saioen ostien, entzuten gozotan eman gehiago, mai inguruan okiuri hori, joan da beste modu batera bizi ginen, da beste ritmo baten bizi ginen, baina mai bueltan, azten zan jenti kontentan, orduan, niri gogoratzen abade, denporan abade sasoien egin eban, saio bat, gai jartzaile usurmine sotan eta guzti, janeko zan, Salvador Damatxin, Lazkao Txiki bai, Lazarte bai itzuzteot, behintzat, Salvador Damatxin bai, Lazkao Txiki bai, da Agirre eta Jose Lizazue guzteo bai ez, hainbeste ez, Lopategi eta Abelun Miategi bazin. Orduen, ostien, han Elisandoko parrapien, antxe berbetan, da nik entzun egin gure neban, zari orduen Kastile eta ia, Salvador berbetan egin eban, orduntxe ezautu neban, da Lazkao Txiki gitxi ezautu neban, da konturatu nintzen, gero gehiago, hainbeste nikun bakutxe ezautzen, Lazkao Txiki ikusi zuen guztizien, pera ikusiko zen duen protagonista berbetan, beste dana egin zuten. Han, Salvador berbeti banean, Lazkao Txiki ezeban berbara egiten. Xili. Salvador entzuten egoten zen. Da gero, Salvadorri zelako errespetu egoten Lazkao Txikik, nire arretzen nioen, baina eta, bero txistuena gertau zanein Lazkao Txikaz, hori atze horreta hori etxorik eta hori eta emez. Baina, Salvador berbetan, da Salvador zen kontalari ona. Lazkao Txiki bera zen kontalari aparta, danak ziren, Lazkano da kontalari aparta. Orduen, bertzolari ziren normalien kontalari oso onak izan die, maila bateko bertzolari ziren, eta hain maila alture, heldu estin bertzolari ziren, kontalari onak behe. Hori, osan dizera, eta nintzako osamenen ekantizentarikoa bertzozari enostin hori eta zan, oine entzune bizio bat, Sardinion batak eta Sardinion bestiek. Da, Lazkao Txikin kasuen hori hau nixilizak, banak ezin, bera behiki ban, Salvador bentzutotzen, baina Salvador azten bazan zer kontetan, Lazkao Txiki ezeban tutik esango. Xili egongo zara, ezei begire. Da, Lazkao Txiki gero konturatu nintzen, Mañukorta berbetan egoan egin Lazkao Txiki xili gotezan. Beste inor berbetan egoan egin Lazkao Txiki behingo esan. Baina Mañukorta zer kontan azte zanin, ez da, bere txuri edo zer edo Brazilia, egin zon eta ia, honek zer dingen da, Mañukorta entzuti, izenpe, berbetan entzuti grazia handikoa zen, da beste mundua zen, Lazkao Txiki gote zen, Mañukortari berbi atara guran, da, baino, kontazak hori eta kontazak besteak xili gote zen. Zuen ingurun elkarrizketa normalen bertxotik aparte, esaldi herrimatuk eta erantzun herrimatuk emateko tradizio hori izautu da? Handize izan hori. Horreli, zara esaten gantzen guk, ditxolarizek esan da Gipuzko aldien, ditxolarizek beste hitz bat erabiltzen. Bai, hori izetezan, hori gizonan joko bat izetezan hori, bidien alkarrea zoazenien, da denbori berbetan da abar, da batek gau izan, da beste ergin bat, da joko bat edo jolas bat, da batzuk gabi ezin, horretan, da bai, horreli guztzelan esaten gantzun ditxolarizek, ditxolarizek esatezan gure inguruen horreli, baina hori oitxura handiz izan. Horretan abile esanak, errespetua gutxean. Batzuk, hori joari egituen, batek berbetan horrein dan errin dut, grazia zekin badan, bazin, hori oitxura handiz izan. Horretako. Umorea. Zuk irupena daukazu, umorea pertsonatik pertsonara aldatzen dela, edo pixkatola ikutu geografikoak baute doken, behar bat herri baten umore batek gehiago funtzionatzen do, beste baten gutxigo, zuk irupen babaldok ez horren igurune, no? Umoreaz berba iki ez da gazan. Umorea ona izateko baldintza asko behar diat umorea, umoretzua izatetik ez dator umorea, eikek jakin bida. Lazkao Txiki berez
ez arain humoretsua, bera. Baina Lasau txiki, artista geniala zen humorea egiten. Orduan, humorez gauzak tratetako, asmagun bida, eta asmatan ez badozu, nabarmen geratzen da, eta perdibistan gelditzen zara. Hori, esakeri da, esakeri azarra da, tximinoa, arbolan gorago eta euskia ageriago. Hori pasatzen da, mori egin azten zara, eta zenbat eta gorago, euskia ageriago, ondoikin azpozu, baina ondoikin mozu, bai. Orduan, humore artean, dizela. Eta humore egin, hagien asmetie, hori maila handi bat. Eta bertso saio baten, bertso baten ondo urteotzu, baina urrengoan ezain beste paso, baina, ez da pretendio bier bertso guztiz dira pasoko bertsoak onak izaten di, eta saio osoa izan bideue grazia edo zeo zer daguna, saio osoa hartuta. Eta horren barruen, batzuk egongo die, pasokoak eta bideo baten zandagoak, eta beste batean dan bat, eta gero humorien, humore orokorra gauzak esateko moduen, da ateraldia. Ateraldia izalik azkenean, ziri bat, baina bidien, orzuaz, betela nahikien da, azkenean dan bat. Orduen hori apur bat dosifiketan, da azkenean ez tekila izan, salto handi bat, aurretik etorri bide, eta oso batxada humore ona ekie. Gai bat hartu, eta gai serio samar bat hartu, eta humorien bide bat hortik azten bazara, arrezko ondizien sartzen bazara. Ze ondoikien ez pozu, barragarrizea behatzen zara, ondoikien ez dan humorien nabarmena behatzen da. Azken batean, zehor zer esaten zara, ez dut ondo urten, ez dut ondo urten, edo esan dugu, edo hobeto esan zekin, baina ez dago, intento, utzein dago intentoa, baina humorien sartzen bazara, intento horrek ondo samar urtan ez badau, doble txusi gertatzen da, hori da humori dagoen arrisku handizien. Orduen, humorea gardia, humorea bizu, hori ebida, baina, kontuz, humori bakarrik ez, jentik humori bakarrik ez da behar. Da kontu hori da, humori ez da, Azkautxik geniala zen, baina ez bertzo guztizan. Azkautxik saio guztizan bertzoren bat edo beste gogoan gelditzeko modukoa izaten zen, baina hori bertzo guztizan, ez lehik gertatu. Orduan, halago tonu orokor bat humorezkoa eroan zeinke, baina puntadak edo puntuak edo zirikadak edo kolpeak danetan joten saiatu barik, joten bozu, da azartzen da bozu, oso ondo dago, baina oso zaila azartzen. Orduan, humoria ez apuru bat, prebentzioa apuru bat bidea, humore txarra, baina bertzo txarra hori iztago. Eta zure aurreko bertsolari belaunaldi horietan, zein jotzen dituzu humorezko maixu benetako bazena? Nik Bizkaian, zautu duazenak nire aurretik ulan bertsolari izen handikoa, Azpilaga eta Lopatek izan ziren, nire sasoikoa, gero abelen behiator, baina gero enbeitetarrak eta nigaz batera edo geroa. Azpilaga zen erratzaile handi bat. Azpilaga gauzaskoeko zen, ez da bertsolari humoretzat jo behar, baina bera humoretzua zen. Azpilaga beti igual humore horien, batez be plazara ez horien. Azpilaga aurretik bat horien, halago konfiantza bat hartzen zen du, ze hareke barru-barrutik da sentitzea eba moduan, hareke zeban argumentuetan da halako tolesik eta bihurtuarek eta zer joan, zer gaur belanera eta lanera, hau zean egiten duan gauza ikustazuena, lanera, hau, gauzit joat ikustoren, da barru-barrutik izate bat hori, edo, bera beti lehenengo aurretik da, hau dutileak, segi gura, da bera aurretik, da, erdi isilik eta bertzonarizi apura dutza agertzen gari nien, buruma burda baten gara, Azpilaga beti hola, jenti ere bigeta. Ea muliak ez zen bilurrik, hor aurrien dauzenetan, gu beste danik inortxak, hori beretzat argumentu handi izan, gu beste danik izenik hori inortxak, orduen zen bilurre izango hain bat, da jenti eba, ani behut ja, orduen, Azpilaga zen narratzaile bat.
hartzaile hon bat, hasten zen, da bertsoa garatze ban, modu eta gero kantakeri eta bere presentzezi eta bere baikortasun orokorra eta bat transmitidu ikuan, hori. Lopategi asko maltzurra osan, asko Lopategik punta garrapatzen, ertza garrapetan egiten, da gero humorezko saio olago bat-bateko saio edo, bat-bateko, dara zin, bat-bateko bertso librien, humore puntu erotzen artisti izan, esan horan, ez da, laskautxik izan, beti sortze ban alako espetazio bat, joinez, ze kantebizio eta kantakeri eta betelan atarek eta beti eugen zozer puntutxu bat, eta zan batez be oportunoa. Oneri hau akortzea egon eta hori oso importanti da. Ze horrek bertso horrek igual beste leku baten edo beste publiko bat ez da barrio, baina azan oso oportunoa. Orduen hori da, nik bizkaitzen zaudu izan doa, ze aurrekoak, aurrien ez da bertsolari askori, enbeita, Valentinen beita, eta nik horrekin neban tratu ondirik izan, neban kanteu askorik, bitxi, edo neu basik edo honek Lopategi eta azpila bizien sasoien, beste bat esaterako ikurri joan, gure utzen, baina bertzuntanek joan, alego gure nahi, baina graziosoa da gente, graziosoa, baina mailie, Lopategi eta azpilan mailari gaurtik esan egon. Hori, nik horrekin asko kantebizien dut, eta gure saio humoretzu egiten zen, baina nik hori beti hori, humori ez kontu zuen bidela. Batez gai batzuk humorez hartzen dozu zenien ondo azartan ez pozu, edo konparazio txura zua egiten ez pozu, egiten dozu jentie minju, iban. Eta humori, baina, beste zau zer, seguru zamar bazabiz, da segurtasune biezu, saio bat, ez da bertso bat bakarien biere, biezu saio oso bat, eta bertso batean hasiera zamarrien utzeikin mozu, txartortu mozu, jentiek espadoran, adur bat behar egin dozu, eta adori joanek izatzu, eta orduen kontu zebili bida horretan, eta saio oso bada baloro bida da. Zuk sekula pentsau bat ez du bertsoik erderaz? Kantago batzu, inoz. Egu erderaz asko landu eginen, da orduen erderaz, azken baten erderaz be, arrelo hori, apur bat, kusike, da konparazio batzuk gehien eman, ni seminariozetik, da berde asko literaturan, sonetkoak eta beste maile bateko zin, baina esate bateko Martín Fierro, Argentinako liburu mitiko hori ikustu eta hori bertsolarizi da. Hori erderaz, bertsolarizi da, eta gana giroa eta dana, honek, hainbeste dauz jasutan, eta novela bat lez da, baina honek egiten da bena, hemen bertsolariz egiten da bena antzekoa da, zein egitza eta zein denpora egitza eta da tonu ere, holan, eta nik haren, ikesen ikun, hori astu dut, baina Martín Fierro nahi hainbeste da. Orduan konturatu dutzen, hemen alantxe da, are saio luzi Martín Fierro nagartzen dinak, pixate dialektika horretan engegoak eta giroa bet, eta apur bat teman, desafioa, eta bat abestie hausteko, eta holan da. Orduan, nik paneuken horren, da orduan, erderaz, seminarizioan, urtien egoten zen zena fria esaten jaguna. Afari, hotza, ez da izatik, hotza, zego, petortzen zen, izin hau luzi, dizen zen urtien egun bat, komunidade osoa, afari apur bat espezialtxu motozkuna, eta gero hostien, gero esormena eta kantak eta orduan errebista bat egoten zen alako horni, eta alako errebista horren zer bat errepika bat egiten dut, eta gero gure zanak, arego zen orduan nagusi guztiak antxe, egon bihibel, da orduan zan alako egun bat libertari nahi zana esateko daikeko eta ezien kontrari gein. Da ontzak hartu hori suposatzen daikegen dut. Ganigan
pare bat bidera ze kantu nituen bertsoak erderaz, da batzuk oso nabarmenaz bat azte zan, escuchemos, señores de la Constitución, este cuento que no es de la prostitución. Jode, hitz horien erabikie ere bertso nolan danak. Da hortik, behatzi puntuko horretan, gure irakasle batzuk aiketuz da, oso-osorik ez dena, baina zati batzuk bai. Oso-osorik eukini banik, da pena hundize, Zamoran kantan gero astu eta gero paperak, guk eskendu. Hortan txizien azmi apur bat, txizi baino gehiago eskendu pentsetan, historia, bueno, eskendu gordetan. Ordenak juri bezegoen, da papera eta nun dagoen bez, da gero nire liburutek gizaburua geratu zanez, han, azte joine bileta, hori bertso sorta hori osorik ez dagoen, baina bertso zera zin, erderaz, irakasdi entzunen bioen, baina ez zioen txarto esan, eta zioen atxetzi, kantetan eroitik genuen, bat, amoriz, te has pasado un poco, eta igual bai, baina gehiagoz. Eta beste galdera xilerro bat, zuk ametxetan bertsoik. Bueno, latinez da grekoz behin eban, latinez ikasten genuen, greko ikasten genuen, da erderaz, latinez bertsobi, da grekoz bat. Oine, latinez astuta, greko total astuta, baina orduan, orduan, azken baten, guri esan naiz da, elixako esan karrera bazan, amairu urtien gezo asko pasata zin, da asignatura asko pasata gendu zen, da bai teologizien ben, artean, historize, psikologia, kosmologia, ez dakizan, matematika lehenago, eta beste histori, beste asignatura batzuk bai, irakurri egiten gendu, azpantez erdi galaztuta gozan, gehiago, da orduan, karrera bat egin da benaia jantzize urtan dugu, konzeptuetan da, gauzetan da, lan dute dugu. Hori, nahiz da erizkarreri izan, beste asignatura asko ikesten ziren. Zuk ametxetan bertxotan ino duzu? Baina une txarra pasau, ertzotan da, egin ezin da, hasi ezin da, jentik entzun ez doa. Baina nik ametzetan bibidea gintzen da jasota dagoaz, ametzetan engiago bertzuak, zu ametzetan egin duzunak, txertzen zari nien, gogoratzen zara, danak ginez, baina nire ametzak asko gogoratzen ez. Danak ginez, baina erdi txertuta, erdi lozorroan zauzenien, ordabile ametzetan gogoan dugu zuz, nundik ibiltzarien da dana eta ibiltzaren erdi lo. Baina, denbori pastan izten bozu, joan ekizatzu, lainoa, lastu ekizatzu igual, gauz asko. Da nik, inoz, bertzo, joan, txartuta, unek ametzetako bertzo leloak, bertzo ganorako izan di normalien, ganorako eta gazi jotzu ametzetan, barre egin duzu, gauze gazbakoei barre jotzu, baina gero, txartzen zer, usta, barre garratzea hau, baina, beste, haue, da orduen inoz, altzen, da transkribidu bai, edo, kanteu irula bide, da ez, nik honek gogoan. Da orduen gogoan degot, esan darako zurbilen jaialdi bat, ineban inero bertzo egin da, horako, ez dakite, Micheldikok edo lagundute, egun horretan, edo, egun bat edo bi lehenago, bai bertzoak, bertzo bi, da doinue, amesetan egin ikula. Joño, nik honek eta dana, honek, ondo, egin duzatezan, idatzi nio, da Zurbilen, hortxe bertzo kanteru nio, da idatzi jordoz. Da, nitsi gara, zan tirari, da-da-lu. Enazu, die, lagudo, lerro bakotxa, ez, lerro bakotxa puntu bat, bai. Da beste bat, amarrako txiki, bai, bat edo bi. Hori, idatzi bazarra ematen, da ametzetan egin bat dira. Beste gehizina, ametzetan egin duzuzen, zen osora
Boltetan zari nik ez dutzu grazien egiten. Baina, nik amesetan barraka baino ze itxartu naz, da amesetan grazien justena, gero, ez dago zentzunik. Osondo. Zuk, burue bertxotako fresko noiz izaten duzu? Goiz ez ala gauez? Giroen arabera ezeten da hori normalin gauez edo, arratzaldin edo, kanta ezin dugu eta guardezetan bai nik, normalin txapelketetan goizetan uste dut argizia bai. Baina gero beste faktore batzuk esartzen dira, publiku eta gero goizien zelan jozun arratzaldien da, goizien ustez ondo dio zara arratzaldien da, goizien orduen da. Normalien goizien burue argizia bai egiten dut, behar bada bezperan, gauza batzuk buruen erabiozu, beste gauza guztiz da bai, ez tozu dana horako bat. Literaturan bebilian az da, eta hau etxatako zau, edo zeuzen pile, edo bertzo jarri egin joa zenien, hau ez zegoen. Da bizemo gozien, edo loin jozunako edo gabaz buruak biherren jabelako, bizemo gozien zanta. Joño, hau kolekio, tamba. Goizien, argitiasun gehiago berez. Baina gero beste faktore batzu da, ez da argitiasun personala bakarrik, argitiasune importanti da. Oso importanti arratzaldi gauza da, burue ez lausotzeko moduen ez inglizeti, edo traguaz da kontuz, ze ni ardauak, orduntza zintzeni, konturatu nintzenin ardauak jaso barik beheratu jenin duela, paldu jenin duela, hau ez du martxea, afari baten, afal osterako, Etxen bakarrik zarenen, bertxotan ikia dezu, zure burukin. Ez, nire buruaz ez. Baina, neu jarretako bertzuak eta kanta eta asko, hori edo beste batzuk, beti zeo zer kantaren bat edo doinuren bat, eta gero, normalien da hori gehizen ari kasakuzak edo xe, hartzen da doinu bat, maiti, da hori zea zegoen gaz, batez beste guzu bat egin nabilenin. Edo desmazaudegiaz, edo aizkolan, edo egurrak, edo zeuztan, beti doinu bat da hori zeta. Da ez, aspertu beze, zauz, beste guzu bat pentsetan, baina zure buru da behil kantan da. Atzera maiti, da doinu bat hartzen duzut, da hori zeta. Orduen batzutan, bertso sorta bat, bai? Neu batez behin joanin, errepasetan da hori. Baina ez da, beste guzu bat eskulan bat egin zabizenien, buruek dabilela eta kanta egiten du, baina ordena bat eroati ez da ezetan, neutzat arreza.